Aldez aurretik esan, hipertentsioa ez dela gaixotasun bat, arrisku kardiobaskularren faktore bat baizik. Hau da, paziente hipertentsio batek gaixotasun kardiobaskularrak izateko arriskua areagotzen zaio adibidez, iktus bat garatzeko arriskua 4 aldiz handitzen da. Presio arterial sistolikoaren kasuan, 140 mm merkurio baino baxuagokoak izatea gomendatzen dira, eta presio arterial diastolikoaren kasuan aldiz, 80 mm merkurio baino baxuagokoak. Hala ere, presio arteriala hainbat faktorerengatik alda daiteke, egunean zehar aldatzen da, kirola egiteagatik alda daiteke, estresagatik alda daiteke, eta beraz, gerta dakioke paziente bati ez hipertentsioa dana, eguneko momentuaren batean 140, 80 mm merkurio baino gehiago edukitzea, eta horregatik iruditzen zaigu garrantzitsua balore hauek estandarizatuta egotea. Hipertentsioaren prebalentzia adinarekin handitzen da. 18 urtetik gorako biztanlerian, emakumeen artean, prebalentzia 121 eta 137 bitartekoa dela kalkula daiteke, eta gizonezkoen kasuan berriz areagotu egiten da zifra hau. Eta kalkula daiteke 134 eta 150 inguru egotea. Konsultan askotan ikusten duguna da batazuriaren efektua, ezta? Eta zer da batazuriaren efektua? Pertsona guregana etortzen da, pazientea guregana etortzen da, eta bertan presio arterial altuak, balore altuak ematen dizkio, ez? Gehien bat ikusten da, ikusi da, medikuekin gertatzen dela, erizainekin baino. Eta horregatik esan daiteke, guk gehien bat egiten ditugu jarraipenak, hipertentsioen jarraipenak. Hala ere gertatzen dena da, batazuriaren hipertentsioarekin bertan konsultan balore altuak ematen dituztela eta gero etxera joaten direnean presio arterial baloreiek normalak dira. Hipertentsioak diren pazienteek autonorketak burutu ditzazkete, baina bai egia dela ez diogula denei gomendatzen adibidez, baldin badakigu baten bat obsesionatuko dela autonorketa horiekin, ez da oso gomendagarria, ez da, ez? Baina bai interesatzen dena da autonorketa burutzeko paziente batzuk lokalizatzea edo, ez? Eta horiek izango ziren, batazuriaren hipertentsioa daukaten edo izan ditzakete horiek kaptatzeko, edo ikusteko, eta baita ere ikusteko paziente batek tratamendu farmakologikoaren adherentzia egoki daramakiten, atxikipena egokia den jakiteko. Hipertentsioa daukaten pazientei gomendio batzuk emango dizkiogu, ezta? Hala nola alkoholean, tabakoan, elikaduran eta kirolean oinarritzen diren gomendioak. Hau da, funtsean, bizi estiloan oinarritzen diren gomendioak. Elikadurari buruz esan, dieta mediterraneoa burutzeko aholkatuko diogula bere oliba olioarekin eta janaria prestatzeko era izan dadila plantxan, egosia, labean, frigituak ekidinez. Dieta hiposodikoa gomendatuko diogu eta baita ere gantz saturatuetan gutxitua den dieta. Gehiegizko pixoa baldin badauka gure pazienteak, ingo duguna da gomendatu dieta hipokaloriko bat. Hori elikadurari buruz. Kirolari buruz esan, kirolari dagokionez, ariketa fisikoa egitea gomendatzen da, eta pazienteari azalduko dizkiogu ze iraupen, ze maiztasun eta ze intentsitatearekin burutu kirol hori. Oro har, gomendatzen da kirola astean 3 edo 5 egunetan praktikatzea, iraupena izan dadila 20-60 minutu bitarte eta intentsitate moderatu altu batean. Eta tabako eta alkoholari buruz esan, ez dela gomendagarria kontsumitzea tabakoa eta kontsumituz gero osasunerako heziketa emango diogu eta alkoholaren inguruan esan baita ere, neurrian edan dezaketela, emakumeen kasuan unitate bat edo 2 eguneko eta gizonezkoen kasuan 2 eta 4 unitate eguneko.
Osakidetzak aholkatzen duena da hipertentsioaren baeketa edo kribatua egiteko papak jarraitzea edo burutzea. Hau da, 14 urte baino gutxiago dutenek behintzat presio arteriala behin hartzea, 14 eta 40 urte bitarteko pazienteei 4 urtetik behin hartzea presio arteriala, eta 40 urtetik gorakoei urtean 2 urtetik behin hartzea. Behin diagnostikatuta lehen arreta mailan ematen da jarraipena eta batez ere erizainok burutzen dugu jarraipen hori. Bai egia dela, jarraipena individuala izango dela, baina orokorrean presio arteriala egoki mantentzen dutenak edo kontrol ona damakitenek 6 hilabetetik behin ikusten ditugu eta analitikak urtean behin eskatzen dizkiegu. Eta aldiz, presio arteriala kontrola eskasa damakitenek maizago ikusten ditugu konsultan. Lehen esan bezala, presio arteriala hainbat faktorerengatik alda daiteke, adibidez, kirola egiteagatik. Orduan, paziente batek kirola egin ostean eduki dezake presio arterial altua, baina horrek ez badakar beste sintomarik lasai egotea eta presio arteriala jaitsiko zaio. Aldiz, guregana etortzeko, presio arterial hori 180–110 mm merkuriokoa baldin bada, eta gainera sintoma batzuk baldin badauzka, adibidez zefalea, botaka dabilela, arnezaltasuna daukala, orduan guregana etortzea eta baloratuko dugu. Askotan gertatu izan da lasaitzen direla eta beraien etxera joaten direla, baina baita ere ikusten ditugu emergentzia hipertentsiboak eta kasu horietan ospitalera joaten dira.